Naiz irratian, bigarren kaf... Arratsaldeon, boas tardes, benvidos ao segundo café. Hoxe queremos celebrar unha lingua minorizada. Gaur maiatzak 17, Dia das Letras Galegas edo galizierazko letren eguna da. Ekitaldia Real Akademia Galega erakundeak urtero antolatzen du 1973tik. Honen bidez, galizierazko sortzaileak eta hizkuntzaren erabiltzaileak omendu nahi dituzte. Egun hau aukeratu zuten, egun honetan, baina 1973an, bi egun argitaratu zuelako Rosalía de Castrok Cantares Galegos obraren lehen alea. Galiziako rexurdimento edo berpi
told me how this ends. I don't think you're the devil, but I don't wanna be your friend. Kalera ateratzean sentitzen den beldurrari diskriminazio askoz mingarri eta ikusezinagoen zerrenda gehitu behar diogu. Adibidez, lana aurkitzeko sexu orientazioa ezkutatzeko beharra. UGT sindikatuaren arabera, LGTBI pertsonen 86,6 uste du beharrezkoa dela lan elkarrizketetan informazio hori ezkutatzea. Eta behin lana lortutakoan 42 adierazi du hitzezko erasoren bat jasan duela lanean eta kasuen erdietan baino gehiagotan, alegia 56ean, ez du lankiden laguntza eta babesi jaso. Ikerketa horrek errealitate beldurgarri bat ikusarazten du. Litekeena da, beren ingurune sozial eta familiarrean armairuan ez dauden pertsona asko armairura itzultzea euren lanetan. Beraz, aldarrikatu dezagun askatasuna eta norbera izateko eskubidea. Bai, horrela bai, saioari hasiera eman diezaiokegu. Gaur Juan Ignacio Artxoaga dator opari gintzaz hitz egitera. Gizaki eta jainkoen artean harremana sortzeko modu omen da. Eta erein argitaletxeko usu errazkin dator gurera liburu berezi batzuk orkestera eta bestelako azalpenak ematera. Eta gonbidatu gehiago ere izango ditugu. Iban Zubeldia Aierbe argi diseinatzailea etorriko da. Eta Iñaki Gereñu bideogile, argazkilari eta dronetan adituak Jordaniako abentura kontatuko dizkigu. Tira gauza asko kontatzeko eta dagoeneko denbora gutxi, beraz, has gaitezen. Maiatzak 17 ditu gaur eta aste artea da, ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin, Jaun Andreo, gurekin dagoeneko nazkatzen hasia den gizona eta ez dara matzain beste arratsalde, baina Atera kontuak. Gure txisteak ez omen dira honekiek, bereak ere ez. Julen Goikotxo Arbegozo arratsaldean. Baita zuei ere. Ez dakit gure txisteak ez ziranenak izango, baina Julenenak ere.
da argia. Inspirazioa etortzen zaigunean argia ikusi dugula ere esaten dugu. Konotazio positiboa dituen zerbait dela ere esan dezakegu. Tunelaren amaieran argia ikustea, pertsona argia izatea, leku argietan ibiltzea. Asko dira argia zerbait ona dela iradokitzen diguten egoerak. Pentsa, eguzki argirik gabe ere mundua amaituko litzatekeela esaten da. Gauza gautemateko argi falta edo gabezia bezala definitzen da iluntasuna. Argitasunaren kontrakoa iradokitzen digu hain justu ere. Segurtasun eza, arriskua, ezegonkortasuna, aurrera biderik eza, dena den horrek ere badu bere salbuespena. Ilunpetan, sofan edo oean etzanda, erlaxatu egiten dela esaten du jende askok. Argizpia jasotzean, gorputz opaku batek gainazal batean proiektatzen duen irudi iluna da itzala. Eguzkiak duen gauzarik onena ere bai, hainbatentzat. Argilunen jolas horretan, gauza asko iradokitzeko modua ematen du itzalak. Zerbait erakustea, dena erakutsi gabe, ikusle bakoitzak bere bidea egin dezan. Norbaitek astua duen, akorde minorren bat. Tamin eman arte, zure falta izan. Gorputz batean islatzen diren eta gorputz horrek jasotzen edo xurgatzen dituen argi izpiek erretinan sortzen duten inpresioa, izpioien uinaren luzeraren arabera. Horrela definitzen da kolorea. Beroak edo hotzak izan daitezke, argiagoa edo ilunagoa izan daiteke, eta zerua urdina dela esaten badugu, bakoitzak urdin ezberdin bat ikusiko dugu. Bertako beiratetik, txatzen diren eguzkizpien. Lau elementu horiek eta beste hainbat eskuartean hartuta egiten dute lan argi diseinatzaile eta teknikariek. Espazio edo ekitaldi bat argiz jaztea izaten da, askotan beraien egitekoa, baina hor ere oreka bilatu behar izaten da. Ekitaldi edo eremu hori zenbateraino baldintzatu dezake argiak, nola bilatzen da oreka hori, sormen lan hori nola koordinatzen da egitasmoko beste sormen alorrekin. Galdera horiek guztiak erantzuteko gonbidatu dugu bigarren kafera, jada lehendabiziko aurkezpenare egin diogun, Iban Zubeldia Aierbe, argi diseinatzaile eta teknikaria. Arratsaldeon eta ongi etorri, Iban. Arratsaldeon. Bueno, atzo argiaren mundu eguna izan zen. Zorionak eman beharren gaude? Hala, omen, zorionak. Ez dakit bigarren kafeko laborategi honi, Iban, argiztapenaren inguruan, ondo argiztatuta aldago. Ondo, txukun, guain kanpoti datorrena, sartu edo ateratzen dena, hori ja. Bai, bapatean gauza ikaragarri gertu zaigu, kanpotik argi pila sartzen zen, eta bapatean dena ilundu da, eta sentsazio izan dugu, bintzat goiurik eta biok, zerbait itzali egin zela, ez? Gure argiak itzali egin zirela. Egia da baten bat hor pizteko daukagu, baina bazko pare bat panel lete hemen, eta momentu batean tentazio euki dugu Julen, igual biake, Ibani begira jarri, esan, akaso gehiagitxu izango da, eta gainera esango atago dizkigu, panel horiek txina eta xamarra dira, eta gainera txarrekoak, eta... Bueno, Iban, esan dugu argiaren bueltan egiten duzula lan esan liteke, argia espresatzeko bitarteko edo baliabide egokia da? Bai, nik uste espresatzeko bai, eta gero laguntzeko gehien bat. Oinarrian behintzet, ikusi dain edo ez, hortik abiatu. Eta ondoren, nola ikusten den, hori baldintzatu daiteke argiztapenarekin. Gauza bat, emozio bat, edo beste sortzeko, edo lasaitzeko, edo jendea animatzeko, eta kontzertuetan gehien bat musikarekin batera mezu bat transmititzeko edo jendeari eragin bat iteko. Beraz, elementu ikuskizun batean baldintzatu dezaken elementu bat argia. Bai, ez palego ez da gola jakitea eta hor geratuko litzake, baina ondo laguntze bani badiozu, atmosfera hobego bat edo egokibo bat sortuko duzu, eta jendearen egoteko jarrera, baldintzatu dezakezu ere baita. Eta emozio bat eragiteko ere bai. Hori da. Argia zari gara, argia esan dugu, baina sarreran beste elementu batzuk ere aipatu ditugu. Zuek argiarekin bezalaxe, iluntasunarekin, itzalekin, kolorekin, jolaserako elementu ezberdina dituzue. Bai, argia ez egoteak sentsazio bat sortzen du, jada.
eta normalean lehena aipatu bezala bildurra edo deserosotasunarekin erlazionatzen da, baina abesti bat bukatze balin bada golpean eta ilupetara jute balin bada, orduan ere jendearen erreakzioa ere antzematen da ezberdina dela ilupetara jute balin bazea adibidez. Eta, bueno, iluntasunak bere eraginkortasuna dauka, eta erabiltzen da. Eta koloren kasuan, aipatu dugu, kolore beroak, hotzak daudela, tonalidadeekin ere, argitasuna eta iluntasunarekin bezalaxe, tonalidade horiekin ere jolaste izango da zuen lana? Bai, guk, adibidez, kontzertuen kasuan, eta kontzertu motaren arabera noski, baina nik lan gehien egin detena, rock, metal, estilo horietan, koloreekin, bai, kontrasteak lortu ditzazkezu, koloreen kontrasteak, eta zuk lehenago dira ez duzun bezala, espektro baten muga batean daude kolore batzuk eta bestean beste batzuk, orduan gorriak edo urdinak, kontrako espektroetan ultravioletak eta infragorriak daude. Eta orduan horrekin, kontrastea handi horiekin emozioa sortu ditzazkezu, baina adibidez askoz nabarmenagoa da koloreen erabilpena eta sentsazio transmisio hori koloren aldetik adibidez antzerkian erabiltzen dira matiz pilo bat, kolore ezberdin pilo bat, estena mota ezberdinentzako. Orduan, eta kontzertuetan ere baita, baina kontzertuak nik ikusita dauzkat, soilik txurian eta ikeragarriak izan. Eta soilik kontzertu guztia hasieratik bukaeraraino txuria erabilita. Orduan, segun zertarako, kontzertuentzarako, kontraste gehiago erabiltzen dira, eta antzeslanetarako, hor ja detaile gehiago sartzen da. Beraz, sinpletasunaren edo gutxiago gehiago da, nolabaiteko itzulpen egiteko kontzeptu hori ere erabiltzen da zuenean? Bai, erabat. Beti esaten, nik bintzet hasiera baten hastentzeanen gehitzen juten da argia. Ez komeni da, zerotik hasi, gutxikin hasi, eta hortik bilatu estenak, dana piztu eta estena bat bilatzen lortu baino. Orduan gutxi gehiago da askotan. Hasieran aipatu duzu, zerbait ikustaraztea ez dela argiaren helburua. Duela urte batzuk akaso, horretara mugatuko zen argiztapenaren eremu hori, holtza batean edo estenatoki batean edo zegoen zerbaiti ikusgarritasun emateko argia ematea, hala ere azken urteetan eta denboraren poderioz horre bilakaera bat izan du, eta gaur egun hori baino zerbait gehiago da argiztapenaren mundua. Bai, gaur egun esan dezagun efektuen mundua ere baita. Argiztapen basea bera ondo ikusi dadin, hori oinarri bada eta garrantzitsua da eta lehentasun bat dauka. Baina gaur egun gehiago jotzen da efektuak lortzera edo emozioak sorraraztea efektuen bitartez. Orduan, estenatokian dagoen estena bera sortzeaz gain, sortu behar da ona ritmoa eta emozioak abestiarekin batera eramango dituen efektuak, efektistagoa esan dezagun. Zinema munduan edo antzeslan munduan lehena esan duten bezala, da argiztapen realistago bat izan da, kamaran errealistagoa eman dezan edo estenan errealago eman dezan. Aipatu dugu, alor ezberdinetako sortzaileak elkartzen zaretela, ikuskizun bat osatzerako garaian, nolakoa da sortzaileen eremu ezberdinetako sortzaileen arteko harreman hori? Azkenean, azken produktu baterako bakoitzak bere espazio du, nola izaten da harreman hori? Bai, badaude alor ezberdinak, badira diseinatzaile grafikoak arterak egiten dituztenak, badaude jantzitegia prestatzen dienak musikariei, eta, beste hainbat figura, orduan, hori denak bira baten abiatu baino lehena, bira abiatu baino diseinatzeko garaian, bai direla elkarlanean jakin beharreko informazioa, kolore paleta bat, musikariekin adostu behar da estenatokian nola kokatzen diren adibidez, eta horretarako, nik bota dezaket proposamen bat argiztapen aldetia, baina gero besteek ere ikusi behar dute, bat datorren beraien beste lanarekin. Orduan, da bakoitza berea kontrolatzen du, baina elkar komplementatzea da. Eta normalean abiatzen daia dena diskoaren diseinu batetik, bere kolore paleta batetik, eta ze asmo dauzkan bisualki proiektu horrek, eta hor ere argiztapenarekin bat zentzua eduki dezan saiatzen gara.
Eta hori ikuspuntu globalago bat edo litzateke, eta holtza batean bertan elkartzen zaretenean, ez dakit, kontzertu baten aurretik, soinu teknikaria edo musikariak eta argi teknikaria, hor ez dakit, bateria pixka bat eskuinerago edo amplio mugitzen badugu argiztapen efektu ezberdinak nik foko hau jartzeko lekua, hori nola izaten da? Borroka hori. Bueno, hori da, zuk prestatzen duzu zerbait, eta gero realitatek esango dizu, ez dela izango exactamente zu prestatzen duzu bezala, baina hor dago norbean, jarrera edo elkarlan egiteko aukera hori. Egia dana da, mugitza bali maizute leku batetio bestera, edo espazio ezparin bada benetan berdina, igual hori da arrazoi bategatik, eta da musikaria nahi duelako, hor egon, distantzi batera edo bestera. Edo, instrumentuak montatzen ditun backlinerrak, behar dulako hor egotea arrazoiren bategatik. Edo, sarrera irteeren, gaur egun gaineaz festivaletan iten da 5 minutuko kanbioak. Orduan, arrazoi bat baino gehiago daude, nun konturatuko zean zuk imarrok ezula zure lana aldezuna berena, eta planeatu dezula zerbait, baina gero behar dezuna da konturatu beste 10 pertsonako lantalde baten zaudela, eta bakoitza bere beharra dauzkala. Bueno, honen pixka bat, sormenaren alorrean sartuko gara, ez dakit norbait zurekin harremanetan jartzen denean edozin ekitaldi, musika talde baten eszenatokirako, diseinu bat egiteko, nola hasten da betetzen Iban Zubeldiaren horri txuri hori? Lehenik eta behin, eskatzen dietena da, zein, kontzertua balin bada, ze abesti atera barituzten berriak, aldala jakin, zein dan disko berri aterako dutena. Batzutan ez dago diskoa aterata, eta ez dago diseinu hasita ez da ere. Orduan da, elkarrizketa bat, deitzen dagoen pertsona horrekin, ze bilatu nahi dun, ze transmititu nahi dun. Eta horren arabera, azten geha informazio bat eraita nola kokatzen dian estenatokian. Zenbateko logistika aurkiko deun, zenbateko ekoizpen maila izango da. Gauza asko dia artistikoa izan baino lehenago, errealitatera ekarriko betuztenak, eta esan dutena, nik hau imaginatu dut, baina honek ajustatu gara auke realitate ontara. Orduan lehenengoa da, tanteatu deitzen zaituen pertsona horrek, ze asmo dauzkan, informazio atera, eta gero, diska entzun, abestien letrak pixka bat pentsatu, eta hori kontzertuen aldean, eta gero ekitaldi bat balin bada, hor ekitaldietan ja ezberdina izaten da, zeren normalen enpresak eta eukitzen dituzte ja beraien diseinu gida batzuk, bai kolore, bai posizio, bai dena. Orduan horrei, berai buruan daukaten horrei, realitateko forma bat ematea, eta hortarako modu ezberdina daude. Eta zuk izaten duzuen elkarrizketa horretan, pertsona batek emango dizu, hainbeste baliabide dauzkagu, edo material hau izango dugu, edo dena delakoa. Eta gero, izango duzun material horrekin, ez dakit, kantu baten momentu batean argi naranja bat zergatik jarriko duzun, hori noiz hasten da zure burua, nola hasten da hori? Hori askotan paseoetan izaten da. Ideia puntualak, etortzen dinak, inspirazioa, edo behintzet abestia nola entzuten nijoan, orduan etortzen zaizkit ideiak, bai letra entzuten enezelako, bai ritmoa, eta ni ere oinez nijoalako, dena dalako arrazoiagatik, hor etortzen die, askotan etortzen zaizkit, gauza sueltok eta gero ja, etxen jartzen naizenen hori prestatzen, orduan ja, hildoa egiten saiatzen naiz, kontzertuen nola izango den hasieratik bukaeraino. Eta ja, horretan dena da ja simulazio munduan sartuko ginek hor. Eta aurkezten dituzun proposamenekin, nolako reakzio izaten duzu normalean? Danetik, badago jendea, ideia bat garbigo daukana, eta orduan esan diezazukena, ez da nik nahi nun asmoa, eta orduan ja, badaukezu berbideratzea, baina artxibo gordetzeko modu hori de A, D, F, F, S, S, D, D, bat, eta gero bi, eta gero horrelako pila bat sortzen dira. Edizio bat, baina gehiago imarra daude, eta gero behin lortuta ere estena gainean jarri nahi dena, horrek normalen eukibarra izaten ditu beste 3 bertsio esan dezagun eskalableak, edo tamainen arabera, balin bada arena handi bat, balin bada gaztetxe baterako, balin bada herriko jaietarako, edo festival handi baterako. Moldagarria izan dadin, eta mantentzeko leku guztietan koherentzi bat, argiztapena behintzat. Streamingez ikusten gaituztenek pentsatuko dute, ikusten ari garen hortan, Willis Dramondarrak ez dira mugitzen ari, hemen trampetan ari gara, Julen. Bai, horiek, dira Ibanek prestatzen dituen. Horentxe aipatzen ari den simulazioiek edo?
Baina pentsatzen dugu, Iban, hor ere, bizitzako arlo gehientsunetan bezala, baliabideak, diruak zehatu mugatuko dituela, ezta? Azkenean jendeak izan ditzakela ideia oso onak, baina azkenean horiek gauzatzerako orduan, naiz eta bitarteko gutxiagoekin ere gauza politak egiteko aukera izan, horri ere alor ekonomikoak asko markatuko duela, produkzio horietan. Bai, arlo ekonomikora jota simple da, nada, ideia bat da, nun zu kontzertu batera junte bali mazea, nun 10 euroko sare bat ordaintzen dezun, eta 500 pertsona egongo diren, hor sortu daiteken diru edo ekoizpenerako sortu daiteken dirua, izango dela gutxigo. Jendeari gertatzen zaiona da, ikusten ditula 10.000 pertsonako kontzertuak, eta sarrera merkeenak balio dola 60 euro, eta orduan hor daun ekoizpena da ikeragarria. Hor daukazu, nahi duzun gaitasun guztia, materiala eskatu, jarri, diseinua aiteko. Gero, horrek ez du esan nahi, espani maugezu diruik ezin dezula zerrein. Zegie da, guk sortutako elementuak estenaratzea, eta hori frogatu dugu, eta egiten da, baina bada pixka da prekarioa, gero giratu inbarra dago horrekin, orduan, gauza honak, iraunkorrak, eta bira oso bat iraungo dizutena normalen garestik izaten dira, eta beste guzti izaten dira, komplementoak zu sortu ditzazkezunak, eta gauza oso politik eta oso simplek ikusten dira, baina ez da dena dirua, baina jendea etortzen daren, ideia barekin buruan askotan etortzen da ikusi dolako, bidaltzen dizkizuen argazkigatik, eta bidaltzen dizkizuen erreferentziak dira, baina gero errealitatea ekarri barra daude horiek. Bai. Oso ondo. Aipatu dugu argiaren inguruan pixka bat teorizatu dugu, sormenaren inguruan ere bai, baina nondik Iban Zubeldiari argiztapenerako zaletasun hau? Nondik eta noiztik? Ez nahitan ere aldetio esan dezagun hasiera lagun bate gitarra jotzen zuen Trikizia izeneko talde baten. Zega majun jaietara, kriston erautxia hasi zen, eta esku bat botatzea, gauza jasotzen. Zenik enekin ezerre, baina elektrizidea eta dura ondo hori banekin. Etzi jostela oso. Eta hortik abiatu zen ja, esatea izu eta bihar, noa, nire kuadriako nola zen, karnetik gabe, 17 urte, aukera bat, beste herri baten eoteko urrengo gunen, eta hortik hasi nintzen erromeri baten bitartez, herri, kontzertuak zer diren ikusten, eta oso ondo pasatzen nun, baina ni beste bizi paralelo bat markin behartzan bezalako bizi bat. Eta hainbeste gustatu, 7-8 urte beratzi pasa, eta azkenen erabaki nun, hortio jo nahi nula, saiatu nahi nula bintzet. Eta, bide hori jarritu zenuen? Ikasketa, gero ez dut sekula erabili, eta ez dakit erabiliko eten, baina, titulo bat ateratzeko nunbait esaten zuna hori ikasi nula, zeren berez ikasi, beste leku baten ikasi nun. Eta horren aitzakipean Erasmus bat lortuz, eta kanpoa junez, eta hor bideratu nun horta saiatu nahi nula, zeren kanpoan lan aterazte daiten praktikatan neola, hasi que. Okerrez bagode Irlandan ibili zinen, bolada batean, antxe lanean, baina uste dut Euskal Herrirako joan etorriak ere sarri egiten ziritu, lez? Lehen Iñigok erakutsi digu Willis Drummonden diseinu bat, eta beraiekin hasi, eta hegazkinean denbora gehiago kasi, hegazkinean eta furgonetan denbora ugari pasatakoa. Bai, horrela tokatu zen, gainaz, eski Willis, da nire, talde bat, maite ditutena, baina ikeragarri. Eta ala tokatu zen, ni Dublinen bizinitzen, lan egiten un argiztapenen diseinuan gehiago, eventuentarako gehiago, eta, ostiralen uzten ziaten laneko furgoneta, baimen bazeukelako aeroportuan uzteko, eta joten nintzen aeroportora, laneko furgoneta utzi, alde batean gidatuz, gainaz, eskuineko aldetik gidatuz, eta hemen biarritzen jasotzen ziaten Willisekoek. Ostiral arratsaldean, eta beraiekin ostiral gaueko kontzertua, larun bat gaueko kontzertua, eta igandean berriro aeroportuan uzten zidaten, eta astelenerako berriro Dublinera lanea. Baina alako batean konturatu zinen, bizimodu hori gogorrei gazela kaso, eta berriz etxerako bueltartu zenuen. Bai, eta ez, baina ez horregati bakarrik, zeren, ni kuriosoa, baina olako gauzak ez zaizkit, gogorra egiten, beste gauza batzu gogorra egiten zaizkit. Eta orduan igustan ebien, baina egia esan, Willis zala hemen neuken lan aukera bat, baina egia da, hemen inorrezen dela bizi talde batekin bakarrik. Orduan, dei bat jaso nun gau baten, Pauena, dela Berriren manajerra, eta, bezala, ezagutzen gara, elkarra ezagutzen gara, eta eskatu zidan urrengo goizerako
diseinu bat itxeko berri txarrakentzako. Orduan hor ikusi nuen aukera, esan, hau espalin bada modua, ja, Euskal Herrira bueltatzeko, eta ontatik nola gala behintzet bizia egiten hasteko, ez dakit, orduan ja sinitzen angoa izten, eta ja honeako itzulera prestatzen, baina horrela pasatu nuen urte eta erdi, junetorren. Eta behin Euskal Herrira etorrita, berri txarrakekin, taldearen nolabait ere azken urteetan, azkeneko etapan harrapatu zenuen. Bai, eski numerontzako oso txarra naiz, baina esan nuke 2014 inguru hortan izango zala itzulera. Eta bai, izan zen, denbora da poligrafo bakarra triplea atera bartzutena, gero ja maierarako kontzertuak, eta egizan, kriston esperientzia gainaz. Ni enaiz konsideratzen fana, baina bai, noski ezauten itxun, eta nire txikitatik entzundako abestik die, danak. Orduan esan dezagun ez zela kostatu abestik ikastea behintzet, ordua bertera eta zituzten guztik. Ikastea esan nahi dut barneratzea, nun jarraitzen duten nik ja naturalki abestia. Eta bai, horrekin ja erabakin nun bueltatzea. Berri txarraken azken bira hori, agurreko bira hori izan da, talde batekin egin duzun birarik ez dakit intentsoena edo... Denbora eta intentsitatea kontuan hartuta, bai, denbora luzean intentsitatea handiz, bai, baina, beste esperientzi bat izan zen ere baita. Espaini, estatu mailan, giratzen ibiltze hori festivala handienetan, eta bai, hori oso eskola interesgarri izan zen. Gaur egun, berri txarrakekin zebiltzanean ere bai, baina gaur egun Belako taldearekin ere bazabiltza, eta hor, Belako taldeak badu dokumental bat eginda, 2020an, pandemiak bete-betean jo zuenean, hortxe, talde guztiak ere antzeko egoeran egongo ziren jo ezin da, eta hauek ideia bat izan, autokarabana batzuk hartu eta autozinetako bira bat egin zuten. Bai, hala da, eta daukete kriston energia, eta ideiak denok eduki ditzazkegu, baina da, ideia bat eduki eta hori aurrera eramateko burugortasuna erakutsi zuten. Eta, bai, eredun bat edo beste ere ikusten zen hemendik kanpoa, Noruegan eta Dinamarkan eta horrela. Eta hauek diska atera berria, zeukaten energia guztia, eta esan zuten, guazen defenditzea hau autozinetan. Eta egia esan, etzan momentu erresa, ze baimenak lortu harren eta dana, joten zinen aldi oro eta pertsona bakoitzari dana erakutsi barra zeon, ondo aizinela egiten edo ondo eginela egiten demostratzeko. Eta bai, eta dokumental bat grabatu zuten, eta hori. Kistuen energia daukete hauek. Zinemaldian aitzakian aritu ziren gurean, bigarren kafean, eta kontatu ziguten, abentura hori, dokumentala ikusteko aukerara izan genuen zinemaldian, eta antxe ikusi genuen, iban momentutan, orain ere erakutsi dugu hortel txiki bat, eta abentura latza, eta han bai egokitu beharra oso leku ezberdinetara, noiz iritsi kargak nola egin, garai arraroak ziren eta abentura bezala ere oso poliki izango zen, baina garai hortarako abentura zen hori ez, Iban? Bai, eskenik oso loitzapen hona dauket. Baina oso ona. Osea, izan zen ideia bat hola aurrea emateko edozein modutara, eta ja errepiden jarri ginenen, lau autokarabana, gero, errodaiako beste furgoneta bat, eta iritsi eta kontzertu bat itea, garai hartan gainaz terraza moduko bat jarri ziteken, lehenengo filatan, eta eta nik kriston oroitzapena dauket, osea, oso berezi bezala zegara. Garai normaletan gauza berezi gertatu daitezke, baina ez zerretzeon ikuste genuen errepiden etzeola inor, eta lare aurre atera zen, eta ikeragarri izan zen hori bai. Hor ikusten da ezagian musikarien bira horiek badutela alako mitotik ere asko ez, festa eta asko izaten dela, baina guk ikusi ditugun irudietan, hortxe autobide erdian autokarabanak botata utzi eta hori ere bada biran ibiltzea. Bai, hori ere baita bada, bai. Ni justo hor, naiz ni asko azaltzen kameran aurren, baina gozea etzitela kendun uste garbi gelitzen dela, zati bokaio jan nahi naiz, eta Coca-Cola batekin, hasi que... Baina bai, gertatzen die, errepiden irizkio, gurpilak lertu eta eskaparak, eta bai, gero parrandan eta esan dezuna nik uste berandu xamarra itxinitzela, ze da entzun deten zerbait, baina ikusi, hola gertun, bai, parrandan bat, edo beste hola, bai, baina jendeak uste duna, baina askoz gutxigo, seguraski, eta bizimodu estilo batzuk, oso lasaiak jende askonak ere bai, eta ez da hola hainbeste parranda eta hainbeste, bai. Pixkanaka bukatzen joateko Iban, aipatu dugu pandemia, zuei ere gogor erasan dizuen pandemia izan da. Pixkanaka buelta ematen ari garen honetan, zer da dabil Iban Zubeldiak eskuartean, orentxe? Zerkin dabil?
Oraintxe Belakoren birarekin, eta gero tabakalerako sala txiki baten lan egiten dute baita, eta gero proiektu ugari txikiak, errodea egunen bat gauza batetarako, edo diseinu bat etorriko den proiektu batentzako, eskiztakit esan dizkit, ez? Orduan, Bazpadez esan. Badau, etxeko lan asko, prestakuntza lan asko, ekoizpen lana desente hasten zehar, eta gero orain gertatzen nahi dana da overbooking da, osea, osteguna, ostirala, larunbat eta igandea, kontzertuak dauzkat. Eta ni bezala dabil mundu guztia, eta ez dago, eta kostatzen nahi zaigu jendea teknikariak lortzea, orduan, guain dator, azkeneko 2 urtetan egon ez dana, ematen dudana batea datorrela, eta, a ber. Horrele biltzago, ez da? Duela 2 urte zeduen egoeran egotea baino. Bai, askoz hobeto bai. Oso, ondo, Iban Zubeldia Ayerbe, mila esker, gaurkoan bigarren kafera hurbiltzeagatik, argiaren inguruan argi gehiago jartzeagatik guri, eta hurrenentzaren izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Zoloaren gainetik, zerbait esan nahi dizut. Agurtu dugu Iban Zubeldia Ayerbe, plazara beramen izatea, eta igual beste baten egin barko du buelta gure iluminazioari ere buelta temateko bigarren kafearen laborategian, baina guk urrunerako bidaia egin behar dugu segituan hemen, bigarren kafean zaudete hor Jordaniara guazeta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aurrera egiteko bidaiatu egin behar dugu, baina gure helmuga ez da izango, akaso norbaitek Jordaniara goazela pentsatuko lukeena bezain ederra, bezain zoragarria, hori bai, leku edarrak ikusiko ditugu, akaso Jordaniara bidaiatzen duen ia inork ikusi ezingo lituzken perspektibetatik, baina horrek ere eman dituen buruko minekin, Iñaki Gereñu daukagu, Amango aireportuan, bideogilea, dron pilotoa, kamera, formatzailea, etxiontako laguna, eta bidei lagun ere izandakoa, eta kontatu beharko digu nolakoa izan den abentura Jordanoa. Iñaki Gereñu, arratsaldeon da ongi bigarren kafera. Atxaldeon denoi. Jordanerako bidaia egin duzu, kontatu zen igunan arazindoaz zela zu, Xabikol, lagun eta hau ere bideogilea, Jordaniako turismoa sustatzeko bideo bat egitera, erronka bat bazegoela bazen ekiten, bertara dronekin joan beharra, eta baina hainbestek burua osten mango zizkizuenik etzen duten espero, eta kontatuko ditugu azken egunetakoak geroago, baina hasieratik ere ez da erresa izan Jordanian egindako bidaia hau, ez da? Bat ere, Oso zaila, dronak sartzea, Jordanian debekatuta daude dronak. Bai dronakin ibiltzea, bai dronak saltzea, Jordanian eta Arabia herrialde gehienetan. Eta, hilabete pasagen duen baimenak lortzen, azkenen gobernua gantzat bezala etorri gehalanea, eta hasiera nahiko erresa zirudienak, honea iritsitakoan inorketzekin, guk dronakin gendela. Orduan, sareran oso ondo, hegazkina etorri ginean, militar bat gure ez da, dena kustodiatuta, dena oso ondo, baina gero bidai jardin izan da batzutan odisea bat. Eta hoain bukaerako egunak izan dira oso gorrak. Dron askorekin joan zinaten, Iñaki, jakitun akaso dronekin arazoak izango zenituztela, egan egiterak orduan, ez dakitango espazio aereoak, seinalearen indarrak, zailtasun berezirik duen, edo orografia bera den eta hor mendi arrateetan barrena sartzea zen arriskua. Kontua da horreneko egunetan dron batekin dagoeneko istriputxu bat izan zenutela. Bai, nik 10 urtetan 2 dron puskatu ditut, eta bigarrena hemen izan da, bigarren egunen. Piskat, egia esan, irudi polit imposible horietako bat bilatzea junitzen, eta GPS-akin eta bai daude aratzok, kostatzen da hemen gehiago hartzen, hiri barrun dronak nahiz eta baimenakin eta egon GPS aldetikan mugatuta daude, eta ez duten 50-60 metrotik gora juten, normalen legeak 120 metrotan jo gaitu ibiltzen, baina olare dronak 500 metrotan jo juten di alturan. Hemen 60 nahiz eta gora eman, kapatuta geratzen zen, eta gauza arraro batzuk egiten zituen dronak. Nahiz da guzk agindu bat eman, batzutan ondo responditzen,
Eta, bueno, azkenean poste txiki bat ikustu nuen eliza batekin, eta drona bera ero izan. Eta bera ero izan, drona primeran geratu zen, baina kamaran gimbala edo estabilizadorea dana buskatu dintzen. Orduan, drona hori ja anulatuta. Eta hor konturatu zinen, hemen dira batean konponduko zenukeena, pieza bat lortu, hori ordezkatu, Jordanian ezinezkoa zela, ze han dronik erosteko aukerarik ez dago, kanpotik dronak sartzeak ere hilabetetako tramitazioak exigitzen du, eta hantxe geratu zinaten, dron bat Black Hawk derribado esaten dan bezala, ez? Claro, eta gainatzen, 5 dronetatik oberena. Kamara oberena zeukana, galdin denbora gehiena zeukana, garistina, eta izan zen, wow, bidei guztia daukat aurretik, oraindik beste 16 egun dauzkat hemen irudia grabatzen, behar dut beste dron bat. Saiatu nintzen alde guztietatik erosten, abilatzen bat, aukera gertuena zen Israelea pasa, Israelen erosi eta atzera ekarri, baina militarrak esan ziaten ez zingo nula muga pasa kanpoko dron batekin. Ze guri hauek sartzeko, hainbesteko paperak inbarra izan genitun, esaten ziguen ez zindezu dron bat erosi eta ekarri gaurtik biharrea. Eta orduan, eskerak beste dron txukun batzu genitun, beste pertsona batzenak, eta nahi utzi ziaten, bazkenen igual denbora gehiena demakitelako dronakin eta hola, eta nahi utzi diate beste dron batekin ibiltzen, eta gero nien eukan, karreratako edo irudi azkarrak ateratzeko FPV dian dronoitako beste bat. Orduan batekin eta besteakin, lana gustora eta oso ondo egin dugu. Lana gustora eta ondo egin duzue, ikusten ari gara zure Instagramean hainbat eta hainbat irudi, inorke kuriositatea balu gere Iñaki edota Igora drone kontuetan, baina batez ere uste dute gere Iñaki, ez? Iñaki gere inu zure kontu personalean daudela irudi mordoa Iñaki, han topa daitezke, esan da bezala, ez? Jordaniako aire irudi hauek lortzea oso zaila da, azaldu dugu eta ikusi dugu, eta bertan ikusitzak ezue perspektiba zoragarriak. Kontua da Iñaki, azken egunetan gauzak are gehiago korapilatu direla, dron bat galdu egin zenuten, hau ere gertatzen da, dron piloto on eta trebatuek ez dituzue asko galtzen, nik egia esan ere bizitzan bizpairu galdu ditut, gero topatu bai, baino batzutan ere ez, eta batzutan gertatzen da, zuri uste dut ia inoiz ez zaizula pasa, baina orain gontan gertatu zen eta tira, hori konpondu behar zenuten bai ala bai, ze Jordaniako gobernuak esan zizun, hori topatu gabe ezin zenuela herrialdetik atera. Bai, esan duzu bezala, dronak galtzea, dronak eroitzen dira, ez da ohikoa dron bat eroitzea, baina gertatu lehike. Eta are gehiago, horako lekutan, desertuan eginean, badirrunen, egogia 6-7 egutz, azkenen eskaladako edo turismo, kirol turismo, aventura turismoko bideo egitea etorria, orduan, badirrunen desertuan egogia 7 bat egun. Eta hori, da, desertua, baina daude mendik, arkaitzak dian mendik. Oso altuk, igual 1.300 metroko mendik, baina dena arkaitzak eta laberintok. Azkenen ondar arkaitza da, haizeak eta urak demorakin bere bidea egiten ditu, eta daude, arkaitz laberinto bat dena. Esan beharra da, leku hauetan, justu desertu hontan grabatu dira Star Wars, Marte, Dune, eta horako pelikulak, lekua geografia oso, dalako oso desberdina, oso galdua, oso lehorra, ez dago ezer. Eta, dron batekin, mendioietako bat grabatzen egin ditzen bitarten, 140 kilometro orduko hartzen dituen dron batekin, seinalea galdu nun, eta bateria oso gutxi neukan. Orduan, dronak etzun indarrik, normalean inbarko luke gora altxa, eta nigana berriz dituli bakarrik. Baino geratu zanan. Eta guk bagenekin horre sartzea zala, espedizio bat. Ez zala mendi bat egotzea. Ez da, aizkorea jogoraizuko dron bat bilatzea. Ez da, espedizio bat. Espedizio horren irudiak ari gara ikusten, Iñaki. Espedizio horren irudiak ari gara ikusten, kristona montatu zenuten, han eskaladan, esango nuke arrisku batzuk ere hartuta, nahiko inguru irisgarritasun zailekoetara, heldu zinetela, dron hori bilatzea bestela etzinen Euskal Herrira bueltatzen. Nahi argi esan ziaten militarrak. Hemen dronak debekatuta daude, zu bi dronakin sartu zeunea, eta bi dronakin ate hartzea. Igual du dron hori puskatuta barima dago, baina ezin du herrialdean dron batek gehiatu. Guk ez dakigu egitan galdu dezun, edo dronan saldu dezun, edo norbait egin dezun. Egia da guk behaiekin izindak gendukala, €1 militar bat egongo zara gurekin drona ibiltzen egina bitartan. Baina badiruneko egun hauetan, zegoen militar bat, baitarea iparaldetik,
Amanetik etorri zana, eta zeon erdi oporretan, eta guri utzi zigun gure kaxa. Baina zer gertatzen da, drona galdu nunen, orduan aratzok hasi zian, eta militar horri, marroia beak ezarteatik, gure giai marroia botatzen zion. Eta kulpa berea balitzen zela. Eta orduan, azkenen genden pixka bat giak zukan bildur bat berea etzana, kulpa bat berea etzana, nik neukan dron bat galdu nuna, baina banakila zinezko etzana bilatzea, eta militarrak beak bazekila bere alarna betzula ondoin. Orduan, deno gendun presio behen pixka bat dronoi bilatu behar gendula. Eta egun batetik bestea, militarrak esan zigutenen hori, dano bilatzen, ezin nula atera, edo behintzat, aste bete erreten dituta gatuko nintzala, dena argi gatu arte, barak egin duen, urrengo gunen saiatzea bila jutea. Nik banekin drona ze puntutan galdu zen, zer nik beta aurreko batzutatik irudia ikusten nun. Orduan badakit ze puntutan galdu nun konexioa. Eta nik banekin ronak nola erreakzionatuko zuen konexio hori galdutako gehatzen zitzaion bateriakin. Orduan, bilatzeko lekua etzan oso zabala. Esango nuke, 50-60 metro borobil bat edin da. Kontua da, horrea sartzea oso zaila zela, ez da? Baina horre iristea zen, 9-10 orduko espedizio bat izan zen. Ez gindua zen oso prepatuta, eskalatzeiek eta grabatu genitu guztik, ja aurriko egunan juntzian, material iaia guztiakin, eskerrak nerekin zeuden bi kamarak, bai Txabikol eta bai Manek, biak eskalatzaileak dian, eta giare bai, ze lekunta iristeko behar izan genitun 17 rapel, igo behar izan genduen erdi eskalatzen, krepatzen leku batetikan, laberinto batzutatik, orduk eta orduk ibiltzen, eta zuk lehen esan dezun bezala, nahiko arriskutsua, ze leku askotan oso espuesto ginean, genituk bi arnez, 5 pertsonantzako, oso gaizki, eta nik momentu baten, izan nun, drona bilatu behar dugu, oligatzen digute oso ondo dago, baina azkenen, 5 pertsona egia hemen ipurdia jolasten, dron baten gatik, ez dut zentzuik. Baina militarran agindua argia zen. Behar genituen dronoi bilatu barra neukan, bestera aratzok egunekin. Topatu zenuten drona, etxerako bidaia hasi duzu, eta gaur Amaneko aeroportuan ere, oraintxe badakigu hegazkineko enbarke hori egitear zarela eta gauzak zerbait baretu direla, baina pasa dituzu ordu batzuk nahiko estu, ze naiz eta gauzak legez egin, Jordaniako gobernua jakin eta papelio guztiak bete, eta administrazio burokrazia guztiak bete, aeroportuan batean dronak ikusi eta horiek ere, kendu eta hor uzi zaituzte, esperoan zerbait esango zizuelakoan. Bai, goizean akaban negaldi bat hartu dut, akabatik Amanea, eta hor militar bat genduen. Orduan horre bai izan ditegu aratzok, baina gutxiago. Azkenen 5-6 bat telefono deiekin soluzionatu da, eta Amanera etorri gara. Baina Amanera iritsitakoan, kontrola pasatakoan, esan didate, eta paper batzuk ekarri ditegu, eman dizkigute gaur azkenik. Baina, poliziakin, bidrona horiek kustodiatu dituzte, kustodiatu baino kendu dizkiate, eta derrepente paper horiek desagertu india. Paperak eskuz-esku jundia, eta ja inorketzekin paper horiek dutzen den. Eta, klaro, negon berriz bidronakin, paperik gabe, eta horitan berriz Amanea sartzeko. Baina, klaro, nik hemen Amanea iritsi nahi zenen, hegazkin hartu behar nuen, Estambula juteko, baina aeroportutik atera behartzea guztiz, eta berriz sartu, 3 kontrol pasatzeko. Ez da ja barruntza dude, eta txainbol internazionala izanik, berriz zerotik hasi gara nun. Orduan izan da, kendu dizkiate dronak, eta esan diate, 2 ordu lehenago arte, ordu eta erdi lehenago arte, dronak hemenengo dira. Aeroportuko jefean ofizinan, hemenengo dira. Hau dena argitzen bada, emago izkizeu, ordu bat eta erdi lehenago, eta jungo zea. Ez bada argitzen, dronik gabe junberko zu. Nik esan dira, dronik gabe ez dijoa, nahiago bihar, datorra ezten, egaldi bat ordein du, bi dronak hemen duzta baino. Markeoa atertzen bastante. Milak eurotaz ari gara izketan, bai. Batzuk bai. Eta, azkenean, egor ematen du, hemengo aeroportuko nagusiak, militarrakin eta gobernuakin, eta ekzinekin, konpondu dutela, utzi dizkiate dronoiek hartzen, baino, berriz hasi nahi zenen, kontrolak pasatzen, Estambuleko bidaia hartzeko, inorketzekin ezen. Orduan berriz ere zan, dronak hartu, dronak kendu, eta zan, nila sarren egon, zenbat aldiz eta gara ditu dronak eta zenbat aldiz esplikatu gara ditu berdina.
eta ja bildurrekin, baina ez nula hegazkinek hartuko. Baina, bueno, pasa naiz, eta hemen nago. Hor zaude, eta gainera, laizter utzi beharko zaitugu hegazkin hortara sartzeko, handik Istanbulen ordu dexente dauzkazu, eta handik pixkana ez dakit Bilbora edo norako hegaldi hartuko duzu Iñaki. Da, Istanbulen daukat 22 orduko transferra, baina, bueno, 22 orduetan iria jungo naiz, hotel bat hartu dut, eta, bueno, Turkish Airlinesek jartzen du hotela, transferra luza balin bada, eta gero Bilbora nikoa. Eta alde bat ditu, ez dakit iritsiko nahi zen. Ondo bidean, asteazken gau aldera iritsiko zara da, ostegunean? Ostegunen goizeko zazpiretako ETB-ekin lanean egon barret, asteazken iluntzean iritsiko nahi, espero. Ondo da, Iñaki Gereñu, bidaiona izan dezazula, espero dezagunez burua uste gehiago izatea, eta bueltan erakutsiko dizkuguzu dron erdi txikitu horiek nola iritsi diran, eta berandu baino lehen konpondu barko dituzu lanean jarraitzeko. Oso ondo, mila esker. Eskerrik asko, eta eldorri. Beste aten ikusiko gea. Hoixe, ja Euskal Herrian ikusiko gea. Izan ondo Iñaki, aio. Ez tira mamakala Iñaki Gereñu bizi izan dituen abentura eta desbenturak, kontatu bezala, Jordaniara bideo bat grabatzera joan, proiektu handia, ederra, ilusioz beterik, dronak eraman, eta gero, entzun duzu zenolako buruko minak, eta burua usteak izan dituen. Kontua kontu ondo bidean, bihar bertan Euskal Herrian izango da, eta tira, dena hortxe geratuko da, metxe gaizto batean. Eta hori pasata, irudi ederrak ere, akaso ikusteko aukera izango dugu, ziurratera dituzela eta batzuk ere Instagram bitartez ere ikusi ditugu. Aurrera egin behar dugu, bigarren kafean zarete, naiz irratian, Jordanian ez, Euskal Herrian gara, baina... Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gure hurrengo gonbidatua akaso gehiagotan aipatu dugu irratsaio honetan, spoilerrak leporatzeko. Arkakuxok Durango nura agur genezan eskatu zigulako eta landako noiuka hasi gintzeziolako, edo eta bere saretako publikazio jardunaren ondorioz. Baina gure hurrengo gonbidatua, Xue Razkin Olazaran, pertsona serioa bada. Edo pertsona serioa ere bada. Ea den argitze aldera. Erin argitaletxeko editorea da, ordu serioetan irakurle amorratua, izkutuan zein publikoan, formazioz kazetaria, ordu libretan liburu gomendatzailea, desorduetan telesail kontsumitzailea, 24 ordu, asteko 7 egunetan, Twittera. Bagenuen gogoa gurean izateko, lotxagabe xamarra behar du izan, ze entrevista honen aurretik, bagenera, denbora bere atzetik, eta Iñaki Lasa lankidarekin egin zuen doinuetatik garatago podcasta, eta esan omen zion, edo hori kontatu zigun Iñaki Lasa eturak, ea noiz elkarrizketatzen nauten. Baina, berdin maite dugu, eta ez dakigu ondo zergatik, baina gurean da, behingoz, bigarren kafean, Xue Razkin Olazaran, arratsalde honetan gitorri. Arratsalde hon eta eskerrik asko. Azkenan iritsi da. Bai, iritsi da eguna, nago nahiko urduri, baina, pozik. Modu berean. Baita gu ere. Badaolako excitazio global bat, hainbeste denbora entrevista hau gertatzeko, hainbeste arrazoi irratsaio hontan zutaz hitz egiteko, ondo eta gaizki denetatik. Eta mezu eta audioak ere. Eta mezu eta audioak, bai. WhatsAppez, Uxue, nola atrebitu zara esatera, ea noiz entrevistatzen nauten. Eta horrelakoak, bai. Baina, iritsi gara, ona, zergatik, aitzakiak mila izan zitezkeen, ze Erein argitaletxearen martxa ikusita, iaia astero entrevistate egiteko ematen du honek. Ni preste etortzeko. Baina, gaur gorkoari helduko diogu, eta gaur eguerdian, goiz parte eguerdian aurkeztu dituzue, zuen lanetako 2, eta foien inguran hariko gara. Lehenengo atentzioa deitu zigun, eman zigun, zer?
Baina kontatu zergatik ari garen hau entzuten. Bueno, vale. Osea, oraindik ezin dugu sartu materian. Ez. Esan dugu maite dugula batzutan. Orokorrean maite dugu, goiurik pixka bat gehiago gorrotatzen du. Bai, uxuek spoiler batzuk egin zituen Twitterren, eta nik gogoko dudan telesail baten, azkeneko atala irentsi nuen nahi gabe bere txioi esker, eta tira, nahiko triste jarri nintzen. Eta gaur gainera, zauriaren gainean piko egiteko, etorri eta Killinifeko soinu banda eskatu du. Bastante antiklimatikoa da, baina Killinifen azken atalaren hasieran lokartu naiz, 3 bider, eta hor nago engantzatuta ez dut bukatu. Normala. Bueno, laugarren denboraldia izan da nahiko txarra. Bai. Hor behintzat ados gaude. Bai, zerbaitetan bagaude ados. Baina kontatzen ari ginen, atentzio eman zigula duela aste batzuk, zer gertatzen da klimarekin liburu honek. Gaur beste batera aurkeztu duzue, goiu dauka esku artean, Egipton barrena, baina banan arituko gara, eta gaur aurkeztu dituzue biak Danele Sarriogartek egindako itzulpena, Ereinen argitalpena, eta, bueno, hasiera batean, inork aurrentzako literaturaren giroan koka lezaken lana da, baina esango nuke, eta, bueno, baieztatu dugu, badira egun batzuk jaso genituela dagoeneko hemen leineko hainbat liburu, liburu honek ia edonorentzako balio duela uxue, eta betiko estigma eta borroka horietan gabiltzala aurrentzako literaturare dela, helduentzako literatura, eta oraindik hori edorrelako mitoak erautsi beharrean. Egia da kontatu duzuna, eta anekdota batetik abiatuko naiz, nik liburu hau ikusi nuen gaztelaniaz, Errata Naturaek publikatuta, eta nik jarraitzen dut itzulpena egin duen neska, Ana Fletxa. Eta ikusi nuenean esan nuen, ostras, dauka kriston, da superpolita irudien aldetik, gainera gaia, gaurkotasuna badu, eta kezka ere bada, gure mundu honetan. Eta esan nuen, ostras, behiratuko dut, nola dagoen eduki aldetik, nola tratatu dagoen, komentatu zuen komiki bat zela, eta esan nuen, ostras, hau ezakit lantzeko, zientziaz ari da, zehazki klima aldaketaz, esan nuen, ostras, egin bar dute oso ongi, hau guztia barneratzeko, ze kontzeptuak dira zaiak, dira definizio oso potoloak, eta behiratu nahi nuen, eta erosi nuen. Iruditu zitzaidan pasada bat, eta justo hurrengo gunean, esan nion, produkzioa arduratzen den lankideari, esan nion, hau, euskaraz bar dugu. Eta esan zian baietz, aurrera. Eta, Danelek egin du gainera oso ongi, nik uste handicap handia bazeukala, euskaraz ere emateko, eta egin du oso hitz potoloak sartu ditu eta definizio aldetik oso argia da, baina erakargarria ere egin du, ze badira kontzeptuak ikasteko, baina modu berean abentura ere badago liburu horretan. Orduan, alde horretatik oreka badauka liburuak. Abia puntuan Oli Madismoen eta Jenny Jordal, hemen txilenen gorrian ja egiten da euren aurkezpentxo bat komiki moduan, dio, kaixo, Jenny dut izena, asko gustatzen zait animaliak marraztea, eta bestaldean ni ole naiz, naturari eta klimari buruz idazten dut. Biak elkartuta sortu zen marabila txiki hau, eta marabila txiki honek badu, zuk diozun bezala usue beharrezkotik. Eta uste dut esan didazuelako, akaso nik imaginatu dut, baina irakaskuntzan, hezkuntzan, dagoeneko eskertu dizuetela, ez horrelako material bat egotea aurrekin, gazteekin, eta ezain gazteekin klimari buruz gertatzen ari den ulertzeko, ez? Bai, niretzat klabea hori da, alde batetik, aurrentzako bai bideratuta dagoela, ze marrazkien aldetik eta hobeto sartzen da, baina ni heldua naiz batzuetan, eta asko disfrutatu dute liburuarekin, asko ikasi dut, nik zientziaz idazten nuen, baina berez letretakoa naiz, eta 2x2 egitea ere kostatzen zait, baina bai, disfrutatu dut asko, ikasten da asko liburu horrekin, eta bai etxean, eta bai eskoletan adibidez, nik ustea proposa dela lantzeko helduekin, baita adibidez 10 urtetako aurrek irakurtzen badute, ulertuko dituzte, barneratuko dituzte kontzeptuak, eta helduentzat ere nik
oso ongi pasa dut, eta gaur Danelerekin egon gara, aurkezpena egiten, eta Danelek ere itzulpena egiten ikasi du pila bat. Ze ona, hortxe daukagu gaurko lanetako bat, zer gertatzen da klimarekin, liburuaren formatuari dagokionez, guk eskuartean daukagu, horizontalean, sendoa, hasi gara gaur usaintzen nahiko frikiak gara saiontan usainekin, eta orokorran liburuen usainekin, eta bakoitzak usain dizezberdina dauzka, esaterako, eta laizter helduko diogu Egipton barren horrek testu liburuen usain gehiago hartzen du, izan ziteken geografia eta historiakoa, baina izan ziteken matematikako lankuadernoa bera. Dauka Santillana kutsua. Bai. Edo anaia. Eta aldiz, zer gertatzen da klimarekin honek Manley usaia dauka. Manley? Bai, Manley margolak? Manley? Ostras, bai. Bai, ez dakite imprentan honi nola ditzen zaion, baina gaur egun nahiko modan ere badaude mantel batzuk jatetxeetan, oso koloredunak, oso politak, oiorizuk lagundu nahi badiazu, Tolosako Orbela jatetxeak izan zituen batzuk, baserritar argazki zoragarri batzukin, eta ez dakizu impregnazio motera biltzen duten, baina hartzen dute, margolaien, Manley margoloien usaina. Eta honi usain hori hartu diogu, bai? Eta hori bilega friki usainak desberdindu nahien. Guk egia esan, bulegoan esango dut, etortzen direnean liburuak, nik behintzat egiten dudana da ireki eta usaindu, osea, baita guk ere, unboxinga egin eta bigarren gauza usaintzea izaten da. Y por la playa caminar. Zertxo baita erakutsiko diogu entzuleari edo ikusentzule den horri ikus dezan, ze estetikan murgiltzen den, baina batez ere oso marrazki eder, zaindu, landuekin, oso estilo konkretuan dabile liburua, eta, komiki formatuan, badoa pixkanaka azaltzen, eta batzutan mito batzuk erausten horregatik diogu hain aurrentzako ere ez dela, adibidez, bi arrazoirengatik azten da itsasoaren maila, eta hemen azten da pixkana, Groenlandiako, Antartikako, Asiako, Europako, Afrikako eta Amerikako glaziarrak urtu ostean, hori itsasora iristen dela azalduz. Eta pixkana, hori guztia garatzen doa. Zenbat igo da temperatura? Hemen ere badaudez batzuk, ez hori, leyenda urbana bada, mito bada, ez, egia da, nire garaian bazegoen, zientzia pixkat jarri diote, oso errex uler daiteken liburu bati. Zer gertatzen da klimarekin? Egokia, zure inguruko aurrei, zureak balima dituzu eurei, bestela ingurukoei, aurrak ez dazkegunak horrelako pariak inguruko aurrei egiten dizkiogu eta gustora asko. Baina egokia, ia edozein formatotan, eta edonorke irakur dezan. Ez da dakite adinez ere nahiko malgoa ikusten dut, igual txikientzako ere ez da, ze kontzeptuak lodiak dira batzutan, ez dira errex ulertzen. Nun markatu duzu zuek abia puntua edo? Publikatu genuenetik bai Twitterren eta bai, iritsi zaizkigun galderak, dira betikoak adintartea, ez? Ze gomendatzen duzu ezuek, aurrekoan hitz egin genuen eta nik uste 8tik aurrerakoek ulertzen aldutela bai helduak hor inguruan baldin badaude, kontzeptuak eta barneratzeko eta azalpen gehiago emate aldera, ez? 10 urtetatik gora nik uste bai barnera dezaketela kontzeptu hori guztiak bakarrik, eta gero hori helduentzat, guretzat oso aproposa. Urbanekin penak hiltzen. Izu goiuri gogoratzen ari nintzen, akaso 7.554.054.322 aldiz, nire gitarra ordinaren historia baino batzuk gehiagotan, ez gutxiago. Gehiagotan kontatu diguzulako zuk egiptologa izan nahi zenuela. Bai, txikitan egiptologa izan nahi nuen, baina norbaitek, eta ez dakit zergatik baina niz oroitzen zein izan zen nire ametsa urratu zidan hori, norbaitek esan zidan egiptologa izateko historia guztia, hasieratik ikasi behar nuela, eta beste zibilizazio guztiak ikasi behar nituela, eta hori buruzko azterketak egin, eta ez zitzaidan bat ere gustatu zenik egiptologia ikasi nahi nuen, soilik Egipto interesatzen zitzaidan, besteak, kasorik ez, erromatorrak, Grezia, Zuk patata tortilla egile izan nahi zenuen patatak zuritu gabe. Ez,
Ez, patatak eta arrautza ondo. Nik patata tortillen, hori da, nik patata tortillen sukaldaria izan nahi nuen, beste zer, kozinatu gabe. Ba, entzun hau. Kristo aurreko 756 Tutmes nekazari famili bateko semea eta Neferu Egiptoko erregearen semea jolasean dabiltza Nilo ertzean. Piramiden parean besteen bat arratsetan bezala. Egun horretan ordea zerbait gertatuko da eta bizia aldatuko die betirako. Aurrauen eskutik Niloren herrialdean barrena ibiliko da irakurlea. Bidaia horretan era askotako abenturak, umorea eta deskubrimendu ziraragarriak aurkituko ditu eta hala aintzinako Egiptoko zibilizaziora hurbiltzeaz batera, protagonisten patu harrigarriaren lekuko izango da. Hau zan zure Egipto? Hau izan nere Egipto. Eta gainera liburua hartu. Ze onera gure laborategira iritsi zenean, ikusi nuen, Egipto ze ona, piramideak, tal, dena, eta vuelta eman nion, eta ikusi nuen txakur bat, Nilo ibaieko barku batean, eta esan nuen, liburu hau niretzako eginda dago. Bueno, zegoista hori, baina. Garai hartan kroketak ez ziren egongo Egiptongo Juri bestela. Imaginatu. Txakurrak kroketak eta Egipto. Krokodiloak bai, hor duzu bat. Egia da. Ez da ingo nuke. Beraz, nik hartu dut eta esan dut. Ni ez dakit, bederatzi urte zituen Goiurik flipatu egingo luke liburu honekin, baina gero pentsatu dut, 28 urterekin ere flipatu egiten dut. Hemen gauza bera gertatzen zaigu liburu hau ere bada edo norrentzat, baina kaso, bai estetikak, bai formak bideratzen du gehiago aur literaturara, ez da? Bai, nik esango nuke proposamen ausarta dela irudien aldetik, ze ezakin nola esan, da lehen Godard eta olakoak nola erabiltzen genituen, estetika hori, eta hori ekartzea gurera, nahiko boomer izan daiteke, batzuen ustez, baina niri atentzioa eman zidan, eta gustatu zitzaidan, egin zigun proposamena, ze berez idazleak berak egin ditu irudiak, Amparo Errandoneak, eta da, esango dut, Egiptoko friki bat, eta aditua da, eta nik uste oso ongi azaldu dituela, kasu honetan oso etapa esango nuke zehatza aukeratu duela, ez da Egipto horrela orokorrean, baina bai azaldu dituela nik uste Egiptorekin lotzen ditugun kontzeptu, elementu denak, eta faraoiak, eta ikusiko dugu protagonistetako bat Pianki, ez, izan zela lehen errege beltza, ez, Egipton, eta nik uste oso ongi sartu dituela kontzeptu hori guztiak historia horretan, eta gainera klimarekin bezala, oso modu erakargarrian, ze umorea ere sartzen du, adibidez, krokodiloaren papera hori da, ez, umorea sartzen du, eta egiten du erakargarriagoa, eta sartzen da, ezakit, historia sartzen da, errazago. Eta dena oso ondo azalduta dago, piramideak zer diren, koroa desberdinak, bakoitzak zertarako balio duen, bez, aurren historia ezagutzen zoazen einean, Egiptoko historia ere ezagutzen duzu, eta zuk aipatu duzu, Amparo Errandonea Egiptoko frikia dela, baina entzun kurrikulum hau. Ikasi zuen, historia Madrilgo Unibertsitate Autonomoan, baina gero gradua ondoko ikasketak egin zituen egiptologiaren arloan, Romako La Sapientzan eta Parisiko Sorbonne Unibertsitatean, eta gero Oxfordeko Unibertsitateko Griffith Institutuan, eta gainera hieroglifikoko eskolak ematen ditu Madrilgo Unibertsitatean. Juriak, aso engantzatu zaitezke zure pasiora, beste modu batera, gaur egun. Nola? Amparoren bidez, liburuaren bitartez. Liburuaren bitartez ziur. Hori bai. Baina, esan nahi dut, hieroglifiko eskolak eta horrelako gauzak akaso egin ditzakezu. Amparo hori datzia, berba dauden historiako karrera osoa egin nahi ez duen jendearen zat, egiptologiako eta berak bestela emango dizkizu masterclassak, fijo. Vale. Kudeatuko dugu. Vale, perfecto. Kudeatuko dugu esan du. Bai. Oso ondo. Baina gainera irakurri dut, komiki hau egiteko ideia Donostin sortu zela. Zitzaiola. Bai, bera Donostikoa da, ez? Bai. Bera etorri zen proiektuarekin. Hau egin du, berari gustatzen zaiolako pila bat Egipto. Eta horren inguruan, sortu du historio bat, bai, fikziozko elementuak sartu dituela, baina historiakoak ere sartzen ditu. Eta egia esan,
Osa, flipatu genuen, nik berriro diot, estetikarekin asko flipatu nuen, esan nuen, ostras, hau, Egipto, zakit, baina gero ikusi nuen komikian, eta esan eske funtzionatzen du, eta gainera, hain da zaila komiki batean, esan nahi dut, bokadilloak daude, testu gutxi dago, eta azalpenak izan daitezke infinitoak, nahi baduzu, ze Egiptoren inguruan. Eta bokadillo batera kondentsatu behar. Bai. Eta bai jarri dituela azalpentxo batzuk orrialden iskinetan, baina egia esan, eske iruditu zitzaigun hain narrigarra, esan genuela, hau gainera, berak bai idatzi duela gaztelaniaz, eta esan genuen, bitara ingo dugu, eta Danele Sarri Ugartek ere egin du itzulpena euskeraz, bi hizkuntzatan izateko, eta izan da, berekin lan egitea gainera marabila batze. Hitz egiten zuen bakoitzean, azalpenak ematen zituen, ze nik azken batean editatu diot lan hori ez, eta gauza batzuk, mezu batzuk murriztu edo, nik badakizu espazioarekin, dudala nahiko lan eta handikap, erronkandia. Eta batzuetan, esaten zian, eske hau ezin da moztu edo hau horrela esan dut, historian ala jaso delako, eta nik, argiago uzteko hautatzen nuen egitura bat, ez? Baina ez behar zuen beste bat. Eta orduan berak azaltzen zidan, gainera oso ongi, historiaz, ikasi dugu asko. Ikusten dugu, ereinen urteko martxa, orain arte orkestu dituzuenak, orkesteko daudenak, nobedadeak, zenbat proposamen kudeatu ditzake Xuerrazkinek haibidez, maiatzaren 17an gaude, 5 hilabeteetan. Galdera zaila erantzuteko, orain publikatzen ari garen liburuak berez iaztik dauzkagu martxan. Nik behintzat iaz iritsi zitzaizkidan batzuk eta hoiek landu ditugu orain arte. Eta orain azken hilabetetan, imprentara bidali dugu eta baditugu ja fisikoan, ez? Baina iaz hasi nintzela hoiek lantzen testu aldetik eta editatzen lan horren aldetik. Bai. Entzutean ari garen hau Sastraka 0 bat, Doniño Rezek duela hilabete gutxi batzuk aurkeztutako 12 kantuen lanen artean lehena da. Baina mentxe, loturak hasten ikusten gara. Gure entzuleak aso gogoratuko da, behin programa baten hasieran jarri genuela horrela bideo trailer moduko bat, kantu puxka batekin, eta lako proposamen estetiko, literarioekin, eta kontua da, Imanol Lubedak, garai batean bidertzean, eta gaur egun Doniño Rez taldeko abeslari eta konposatzaile denak, helarazi zigula 4 minutu gutxiagotan bideo bat, WhatsAppez, eta holaxe ikusi, reproduzitu, eta programa hasi bar genuen, oso zen interesgarria, han somazitekeen zerbait politari zela gertatzen, baina informazio gehiago behar genuen, eta nik, esaiak beste zerbait, oaintxe hastidiat programa eta sartuko diaguta, ezin diat gehiago kontatu. Eta orduan izan zen, ze ona. Eta orduan entzulei, programa hasiran azaldu nien, alaxe, aurrela gertatu da, bidali digute, antzeman zitekeen orduan, proiektuaren izena Sastraka zela, ez dut buruan zehazki zenbat informazio gehiago bagenuen, baote genekien Peio Lizarralde eta Gorreta eta Arroyo eta konpainia bertan egongo zirenik, hori guztia ez dakit bagenekien, baina zerbait gertatzen ari zen. Eta gertatu da, eta hau ere zuen eskuetatik atera da, liburu tzarra, erakusketa, proiektu musikal, fotografiko, literario, artistiko, dena sartu proiektu puxka, Sastraka maleza honetan aurrera aterdu zuena. Bai, ni ereinen sartu nintzenean susmo hori ere baneukan, ze ja hitzartuta zegoen, proiektu bat martxan zegoela, eta nik entzuten dituen batzutan izenak. Lizarralde, Agorreta, bestalde batetik, Raio ere, Imanol Ubeda, eta esaten hori ez da baina. Zena egin eta, ostras, esan zidatenean hori, Peio Lizarralderen testu batetik abiatuta, testu hori Agorretari bidali ziola, ze lagunak dira, ze nik hau aurkeztean beti esaten dut, 4 sortzaile. Baina egia esan, aurkezpenetan haiek esaten dute, 4 lagun. Eta nik uste hori dela definizio onena, hau zer den azaltzeko, ez? Eta hori, hasi zen Lizarralderen testu batetik, bidali zion Agorretari,
Agorretak esan zuen, ze testu polita egingo dut zerbait, ze horrekin abiatu zuten, ez? Eta Agorretak esan zuen, margolanak egingo ditut, honen arira, ez? Lizarralderen mundu hori irudikatuko dut. Hori da oso bestearen lizentziatik, ez? Bai, bueno, gero azaldu guztu, ez hain beste Agorretaren estilo propiotik, baizik eta Lizarraldeke sorrarazi didan ontatik, ez? Eta behin baino gehiagotan komentatu dute, bakoitzak bere disiplinatik pixka bat aldendu direla, osea, bere disiplinan jardun dutela, baina erosotasun horretatik, ez, Imanol Raiok osongi azaldu zuen, bera zinemagilea da, ez, eta bera proiektuan sartu zenean, espero zuten, labur metrai bat egitea, edo, eta argazkiak egin zituen, ez, eta ordan erosotasun horretatik aldendu zen pixka bat hori egiteko, eta hori ere polita da, ze zure disiplinan zaude, osea, irudiak, soinua eta bar, baina beste gauza bat sortarazten dizu horrek, ez? Kasu honetan, dena hasi zen Peio Lizarralderen testu batetik, eta ez da izan, lau sortzaiek biltza eta esatea ingo dugu hau, izan da, kate moduko bat, ez? Testua pasazaioa Agorretak inditu margolanak, gero Imanol Ubedak esan du, ostras, honen inguruan agian abestiren bat egingo dut, edo okurrituko zait zerbait, ez? Eta azkenik Imanol Raio, nik ere egin nahi dut zerbait honen inguruan, eta egingo ditut argazkiak, eta joango naiz nire herrira, ez? Eta aterako ditut argazkiak, eta bitartean entzuten dudan hori, ez? Soinu horiek bilduko ditut CD batean, eta jendeak argazkiak ikusten dituen bitartean, nik entzun dudan hori, beraiek ere entzun dezaten, ez? Eta kilkerrak entzuten dira, eta nik uste, proiektu oso polita da, gainera sortu da, iaia nahi gabe, ez? Ez dute esan, hori bilduko gara eta ingo dugu zerbait, ez? Eta hain natural sortu da, non nik uste, disiplina guztiak biltzen dituen proiektua erakusketa batean ikusiko dugula, baina gure aldetik behintzat liburu batean ere bildu nahi izan dugu esperientzia hori guztiak eta disiplina hori guztiak, eta egia esan atera da oso proiektu polita, nik zer esango dut. Oso proiektu polita, oso liburu ederra, pixutsua, sendoa, oso luze azter daitekena, ez da irakurtzeko liburu bat, irakurri ere egin behar da, baina ikusi egin behar da, entzun egin behar da, gauza asko egin behar dira proiektu anitz honekin, disiplina anitzeko honekin, eta kaso, ura gozatzeko aukera oso bereziak ere badaude, Iruñan aurkeztu zenuten, bertan izan zen Donin Horrez, Gasteizen da oraintxo, Jan Eder Euskararen etxean, bisita giratuak izan dira, beraz, ez dakit, proiektuak dimentsio ezberdinak hartzen ditu, liburutik harago, eta erakusketa hoietan, nik uste goza daitekela eta pixkat eksperimentatu, lau sortzaile hauek, edo lau lagun hauek, bizi izan duten prozesua bera, ez dut? Bai, adibidez, Iruñekoa oso polita izan zen, ze erakusketaren inaugurazioan egon ziren abesten eta kontzertura hurbildu zen jende asko, eta bai, dimentsio desberdinetan disfrutatu daiteke erakusketan, eta gero bai, saiatu garena egiten da hori guztia artefaktu batean biltzen, ez? Eta orduan, nik uste erakusketaz gozatu du daitekeela, baina beste modu batean, etxean zaudenean, eta goxo-goxo, eta ni nagoen moduan, sofan etzan da, irekitzen duzu, eta daukazu dimentsio hori guztia artefaktu horretan, nik uste dela magikoa. Magikoa. Aizue, sastraka maleza honen inguruan luzeago eta lasaiago eta kaso sortzaileekin ere aritzeko aukera izango dugu. Zuek aukera baduzue Gasteizen orain, aurretik Iruñan, ondoren udazkenean Donostia iritsiko da. Bueno, Euskal Herritik ibiltzeko aukera izango du, ze ondoren Bilborare badoa, okerazpa naiz, bertan ere kontzertuak izango dira, erakusketak giratuak. Ezazue pista galdu, jarraitu sastrakaren bide zidor hori, eta aukera baduzue gozatu, guk ere jarraituko dugu Erein Argitaletxearen, bide hori, eta joango gara Uxue Errazkinekin itzordu gehiago egiten, euren lanak aurkez dizkigun, eta bide batez ere jarraitzeko espoilarrak egiten, ze harreman hau sortu da espoilarren oinarritan, eta orain ez gara, hola purista jarriko, ez da. Ze telexia ikusten ari zara orain? Momentu honetan ez daukat. Bale, eskerrak. Baina, informatuko zaituzte. Twitterren bidez, izango duzu nire berri.
Arratsaldeko 5:34 minutu, agurre esan barri dugu Xorrazkini, mila esker benetan, eta esan dako aitzordu gehiago egingo ditugu xue. Bai, mesedez. Segi gogor lanean, eta laizzer izango dugu beste lanen baten berri hemen bigarren kafean gainera, honeko erdi itzartuta badaukagu eta. Jarraitu hemen, naiz irratien bigarren kafean, azken 25 minutuak Juan Ignacio Artxogaren eskutik egingo ditugu eta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Si no fuera para mirarte ya no tendría sentidos. Ay, volver y tocarte y me gusta, me dice al oído. No me levanto ni me acuesto día, que malvado 100 veces no haya sido. No me entretengo, estoy en lucha todavía. Hoy voy ganando, ayer perdí. Aurpegi arraroa jartzen dabil Juan Ignacio Artxoaga dio, zer da ba? Bazuen Extremoduroko Robin Iniestak Prometeorekin alako fascinazioa eta baditu inbat kantuaren inguruan egindakoak eta honek zehazki Prometeo izen eta guzti badu. Juan Ignacio Artxoagaren gidoian ikusi dugu lehenengo goza. Bueno, duela 2 aste gurean aritu zela, Prometeo eta opari gintza aitatuta, eta horren aritik aukeratu dugu kantu hau. Azalpena eman da, akaso lasaiago da, Juan Ignacio Artxoaga arratsalde ondo ongitorri, bigarren kafera. Baita zuide, haze sarrera india zuen. Ronca de madrugada y nunca me dice no que a nada. Prometeo eta opari gintza, eta hortxe geratu gara, tira, badoa berriz ere urra honditara Juan Ignacio, eta honek eman digu berriz ere mitologiaren usaina, eta atzera begira, gaurkoa ulertzeko iraganaren beharra, eta girori sortu dugugan zure gaurko proposamenak, baina argitu beharko diguzu, oker gabiltzan edo zuzen xamar. Osan da, ez zuzen. Minutu batean egingo du aurreko gariakin pixka bat lotu. Prometeo komentatu genuen gentil bat dala, greziar mitologiako gentil bat, gizakien alde eta jainkoen kontra jardute duena, eta horregatikan jainkoen zigorra handi bat jasotzen duena, ez da? Alde hortatik, garai hartan han ere indarrean zegoen gentilaro, gero galdu zen gentilaro horren ordezkari edo da. Horren, ikusi genuen, atxatu genuen nola oparigintza edo sakrifizioa modu diferentetan egite zala, ez da? Lehenago oparigintza zen, gentilaroan den moduan, oparia egiten dutenak simbolikoki oparitzen du den dena, ez da, arkumea edo oliaskoa edo jatekoak, edatekoak, eta gero fisikoki berak oparitzen duenak eta herriak konsumitzen du. Eta, testu inguru Indo-Europar berrian jainkoak tartean sartzen dienien, eta jainkoak beti izaten dituzte bere ordezkariak lurrean, bere apaizak, erlijio guztietan, oparia simbolikoki bakarrik ez, simbolikoki jainkoi eskaintze zaie eta gero fisikoki jainkoaren ordezkariok konsumitzen dute, eta eze asko ez da gelditzen arkumea ekarri duenaren zat, ez da? Komentatu genuen, inguru horretan ze amarrua egin zien Prometeok, jainkoei, eta nola baite handik aurrera gizakien aldeko ohitura bat nola ezarri ahal izan zuen amarru horretan oinarrituta. Dena den, atxatu genuen nola oparitu, nola konsumitu opariak, baina bada oparigintzan inguruan beste kontraste interesgarri bat gentilaroa,
Euskal Herria sartuta dagoen gentilaro hori, eta indo-europar kulturaren artean. Eta da, oparia sorrarazten duen harremanaren ingurukoa, harreman horren zer nolakoaren ingurukoa, ezta? Eta batez ere harreman horren tempoaren ingurukoa. Hor dago kontraste handi bat. Ia nola esaten dugun. Hori ba, hau zia lurrera jetxi barra dagoen. Euskal mitologian, opariak ageri direnean, opariak egiten zaizkio mariri, momentu batean, erromeri bat egiten da, eta opariak egiten dira, jai bat antolatzen da mari bizidan lekuaren inguruan, hanpozik egon dadin. Eta, horrek badu, ordain bat. Oparia dagoenero, ordain bat dago. Hori da, bikote bananezina, oparia eta ordaina. Eta opari ordain bikote horri, behin eta berriz errepikatzen da. Erromeri bat egiten da, eta arkume batzuk, eta kapoi batzuk, eta zea batzuk eskaini eta kontsumitzen dira, festa egiten da, eta hori zertarako da, datozen hilabeteetan, mari hortxe bertan gera dadin, eta eguraldia, komeni zaigun bezalakoa izan dadin, ezta? Baina, hurrengo urtean berriz joaten gara. Iaz bidalitako arkumearekin, ez dezagun datorren urtean eguraldi ona espero, ezta? Hori da, tempoa eta ordainaz ari naizenean hori esan nahi dut. Behin eta berriz errepikatzen den hartu eman bat dela. Oparia egiten da, eta horren ordainetan zerbait espero da. Etxeko hildakoen inguruan egiten den oparigintza, hori izan da ohikoena Euskal Herrian, garai batean, basarrietan nola ohera joan aurretik, beti ustezan leioa, aldare funtzioa zeukan sutondoko leioan, barroko aldean, leio apal horretan, ustezan jateko zerbait, ustezan ura, ustezan argia piztuta, eta ustezan sua piztuta, gauez etortzen ziren etxeko hildakoen arima, edo, gorputz eta arima osorik etortzen ziren horiek, denetarik topaz ezaten, ez da? Baina, aldi berean, etxa jaunak edo esate zaien, beste batzutan lamiak esate zaie, izen generik horri erabiliz, horren ordainetan lanak egiten dituzte etxekoen alde. Izan daitezke kanpoan egiten dituzte, bukatu gabe utzitako lanak haiek osatzen dituzte gauez, edo izan daiteke etxean bakarrik gehatzen den umea zaintzea, gurasoak kanpoan lanien aidien bitartean, beti badago opariaren ordaina. Oparia, ordaina, bikote hori beti batera doa, eta beti bere tempoa du, esaten dugun bezala, ezta? Dieta egiten dugunean, batez ere umeak eta edo gogo hundirik ez daukagula dieta egiteko, kriston bokadilloa jaten hasten gea, eta herritaiten badigute esaten dugu, eran neun ez nuen afaldu. Pixka bat horren antzeko zerbait da, ez da? Horrelakorik ez da, hori barregarria da, ez da? Dieta egiten ari bazara, egunero egiten duzu dieta. Honekin berdin da. Zuko oparia egiten duzu gaur, eta gaur izango duzu ordain bat oparia jasotzen duen jainkozko edo horren eskutik, ez da? Eta berdin, arek zerbait egiten badizu, opari emango diozu gaur. Joan den urteko opariarekin ez duzu haren ordainik espero urten. Zabaldua hoa iruntzi dana berbarik egin. Juren aria dituk aria jarraitzen gutxuira bera. Pixkanaka bai. Egia. Nola baitere berritu egin behar dela kompromisoa, ez da urtean behin edo... Bai, edo egunero. Hori da. Edo egunero, baina hartu eman badala, Joan etorri badagoela, hartu eman badala. Hori, askotan esaten dugu, mitologia batek daukala bera dagoen gizarte horren antza. Mitologia eta gizartea azkenian txampon beraren aurkia eta diferentzu badi, ez da? Orduan, momentu batean etortze zaizkigu Indo-Europar kultura, eta Indo-Europar kulturan hau zeharo aldatu egiten da. Harremana lehen esan dugu
Zabaldua hoa iruntzi dana Zabaldua hoa iruntzi dana Autorizazio, meno pari materiare. Bueno, orduan, esaten dugun bezala, etortzen da Indo-Europar kultura, eta Indo-Europar kultura, Indo-Europar gizartea, ez da gizarte demokratiko bat, esan dezagun gentilarokoa bezala, hor badaude jainko batzuk, oso handiak, oso alguztidunak, eta gizaki batzuk oso txikiak, eta jainko horiek oso elezin dituztenak, ez da? Bueno, testu inguru horretan, horrek sortzen du bestelako oparigintza bat, aurretik orain deskribatu dugun hau ez bezalakoa, ezta? Eta oparigintza horretan, batetikan ikusi dugu, oparia konsumitzeko eskubidea, oparia dakarrenaria ukatu egiten zaiola, arkumea ez du, erromerian dijoan pertsonak jaten, baizik eta apaizak jainkoari eskaintzen dion apaizak jaten du gero arkumea. Hori konsumizioaren aldetik. Kontsumitzeko eraren aldetik. Eta esaten genuen tempoaren aldetik, jainkozko absolutoak dakartzaten eta plazaratzen dituzten Indo-Europar kultura hauek, ekartzen dute sorune harrigarriaren figura. Sorune harrigarriaren figura berria. Eta zer da sorune harrigarria? Bueno, sorrune harrigarria, Adan eta Ebarena da, esate baterako. Behin Ebak esaten digutenez, iragan mitiko batean behin pekatu bat egin zuen, eta horren ondorioz, bera eta bere ondorengo guztiak, zorpetuta bizigea. Arek sortu zuen, haren pekatu originalak, Arek zorpetzen gaitu guztiok, ezta? Berriro emakumeak du errua, Edo, bazen ez da, beti txarrerako ez. Esan nahi dut, temporalidadean insistitu nahi dut, ez bakarrik gauza txarrak. Gehienetan zorpetzeko kontua izaten da, bai, hoi azaltzen da, bai, Indiako mitologian, mitologi Indo-Europar Indiarrean, sortzen da mitologia eskandinaviarrean, badago alako gertakari bat, iragan mitiko baten gertakari bat, eta gertakari horrek danak zorpetzen gaitu, ordukoak eta ordukoen ondorengo guztiak betirako. Jesu Kristorena, hoik ez di Indo-Europarrek, baina, bai badute jainko absolutu alguztidun bat, eta azkenian eskema bera da, ezta? Jesu Kristo gurutzean hiltzen da, eta horrek danok salbatzen gaitu, ordukoak eta gerokoak ere. Esan nahi dut, beti ez da zorpetzea, baina bai, denbora mekanismo hau, behin iragan mitiko batean gertatutako zerbaitek danak lotze gaitu. Hori da, sortzen dan eskema berria, leno, gentilaroan ez dagoena, ezta? Eta eskema berri horretan, hori sortzen da, esaten dugun bezala, mitologia gizartearen ispilu dalako, eta ahal guztiduntasun horretan, iragan mitikoan gertatzen dana, ez da egun bateko ordainekin bukatzen, ez zu, betirako zaude hemen zorpetuta. Nik salbatu nizun bizitza, eta betiko zaude zordun nirekiko. Denboran zehar betirakotzen dien zorpetze edo lotura horiek Indo-Europarrekin sortzen dira, eta nezako interesgarriena dena, badute gaur egun eragin handia gugan. Esan nahi dut, zeharo metabolizatuta daukagun mekanismo bat dela. Mitologiaren arlotik kanpo, baina aitatuko dugu adibide bat edo beste. Hori da, hori esan barra nizun, pixkate entzulea galduta gondaiteke, ados, ni banabilor jarraitzen, kostata, galduta eta berriz ere bidean topo eginda, baina zein da beraz mitologiak, ez? Gure gizartean egun. Orain iritsiko gara. Hori da, honekin lotuta du. Esan nahi nuna, orain arte nik uste dut kontatu dugun moduan, behintzat horrela azaltzen saiatu naiz, oso normala da, elkarrekintza bat momentukoa eta behin eta berriz errepikatzen dana, ezta? Ni gaur mesede bat egiten dizut eta zuk ordainetan zerbait egiten didazu. Baina ez dizut gogoraraziko datorren urtean berriz ere beste ordain batekin etortzakizkidan nahi, ez? Hori oso normala badare,
bestea, nahiko anormala dana, beti ereko ze horiek sortzen dituena, oso barneratuta daukagu. Eta esango dugu adibide batzuk. Mitologiatik eta oparigintzatik oso urruti daudenak, ez da? Beno, eman dezagun zu lanbila zabiltzala, eta ikusten duzu, lanpostu eskaintza bat, interesgarri izan daitekena zuretzako. Eta orduan joate zara, eta esaten dute ingelesa jakin behar duzula. Orduan, zuk esaten duzu nik ingelesa badakit, eta orduan jarriko dizue ordu laurdeneko ariketa batzuk, eta 5 minutuko elkarrizketa bat, eta horrela kutsiko duzu ingelesa badakizun edo ez dakizun. Baina, boterearen bidetik datozen erakunde eta zeatan, eman dezagun 45 urte dituzula, eta 18 urtekin, urte bat errepikatu behar izan zen duen, da gehatu zeinen nola zer egin handirik gabe, eta kriston matxak egin zen duen ez dakize hizkuntzakin. Eta atera zen duen C2. Euskararekin, hainbatek eta hainbatek egiten duena. Orduan zu jotezea, eta esaten dizu, eta badakizu euskeraz? Ez, esaten dizu, sabes euskera. Edo mugaz bestaldera, tipo referentzia galdetuko izu, ez da? Eta zuk euskeraz, txintik ez dakizula, 18 urte ezkeoztik ez dezulako gehiago hitz egin, edo berdin ingelesa, edo berdin, ateratzen duzu C2 bat, eta esaten duzu, ekintza primigenioaren izenean ebentxe betirakotuta daukat nire ingelesaren ezagutza. Eta jartzen dezu C2 mailan gainean, eta administrazioak onartu egiten dizu. Goiti berako gezur borobila dena, eta da, zuk halako horrelako hizkuntza badakizula eta menperatzen duzula, ezta? Bueno, hori da, bide horretatikan, eta lehen aitatu ditugun bekatu originalaren, eta eskema beretikan gaur daño, eta oarkabean, zeharo indarrean daukagun mekanismoa. Bueno, hori bezala, hizkuntzarekin, kasu bat, eta funtzionatzen duena, ez da? Baina, edozein oposiziotan. Edozein oposiziotan daukagu berrize, sorune mitiko harrigarri horren eskema, berriz ere, ez da? Espainian bainipin, eta Euskal Herrian Espainia eta Frantziaren eskema latino-indo-europar horren oinordeko diren neurrian, ez da? Zuri galdetuko dizue oposiziotan urrengo astean zeharo aztuta eukiko dituzun gauza mordoa, zeren ikasi dituzu, ez da gizan bat denboraz, alegin handi bat eginez, eta iritsi zara sorrune magiko horretara. Eta hori pasatzen baldin baduzu, baduzu urrengo egunean den aztuta eukitzeko eskubide. Ez duelako ezertarako balio, baina zuk hor lortu duzuna betiereko balio du, ez da? Bueno, hori beste tokietan funtzio publikoan ez da hola sartzen. Ez dakit badakizuen, oso interesantea da, eta oso interesantea litzateke politikoki hau planteatzea. Baina, bueno. Ez azaldu guzu. Ez da zu musika sartuko. Nahi zu digotzia eguko, Bururatu zait berritxarraken jainko ateoa kantua. Juan Ignacio bada jainko ateo xamarrata. Bueno, herri gentilarako ukitua duten Ipar Europako herri hauetan, eta Europar Batasunean ere, haien gandik kopiatu baitu, funtzio publikoan sartzeko, bada baita ere azterketa bat, baina mekanismo honetatikan askoze gutxiago du, zeren ez dizue galdetzen urrengo egunean zeharo aztuta eukiko dituzun gauzak. Oposizioak ez die preparatu behar, ez duzu ezer ikasi behar. Oposizioetan planteatzen dena da, zure lanpostu horrekin lotura duten hainbat galdera. Eta galdera hori die hainbat arazo, eta esaten dizue, bihar hau gertatzen bazaizu, eta egoera bat planteatzen dizue, zer egingo zenuke? Eta zuk erakutsi behar duzuna da, zure trebetasuna egoera zailetatik ateratzeko, edo egoera bat konpontzeko. Eta ez duzu
ordu bete pasa behar, ez da ordu betere ezer estudiatzen. Dia zure abildadeak. Orduan, alde horretatik naiz eta bai azterketa bat izan eta gero bizi osorako lana ematen duen, ez dala bizi osorako, baina bueno, hori rekomendatuko dugu, baina ez da bestea bezin faltsua, zatik azkenian ez dira zure ezaguera, baizik eta zure izaera neurtzen dana, ez da? Eta zure izaera hori datorren urtean berdina izangoa. Ten eskema, nolabait mantendu egiten da, diferentea da, ez da? Bueno, hau, jende askoak ez daki, ni jakin nuenetik, pentsatzen dut, ze polita nahiko balitz, eta ez da nahi, nahiko balitz, planteatzeko, beti entzutan dugu hemen politikarien artean, euskaldunak diferenteak gehala, eta ez dakit nola gehala, eta ze pasako litzateke Euskal Herritik edo Euskal Herriko autonomia erkodikotik eman dezagun, abertzaleak eta nagusi dien toki batetik, planteatuko balitz Madrili, esaten, ez guk funtzio publikoaren zea nahi dugu Europan bezala egin. Bida ze kontraesan polita planteatu liteken, zaren nik ez dakit Madrilek, noski, indarra badu, baina ze polita Madrilek planteatzen baldin badio Euskal Herriari, ezezko bat, esan ez dizutuzten zure funtzionariak hautatzen, Europan hautatzen den moduan. Europaren aurrean kilima batzuk egiteko Espainiari oso gai polita da. Baina ez dakit Madrileko iasko ajola zaien, Ez dakitela Madrileko iasko ajola zaien ala, ez? Ze askotan gertatzen dira Europak gaitzesten du hau, Europak esan du... Kartzeletako torturak zehatu ez izana, ikertu ez izana, edo fondoekin egiten den, eta zer ez den egiten, eta gero... Horre guztiak ez duen bestek ezkatzen. Gero gai batzuekin bai larritzen dira. Oso gai polita izango litzateke. Europara eman, eta esan izuen Madrilek ez diguzten gauzak Europan bezala egiten. Baina, ez da gogorik, oso zirika polita litzateke. Eta ez polita bakarrik, gaina, esaten dugun bezala, gure izaerarekin, edo gure izaera zaharrarekin lotura zuzena duen, ez da? Beraz, laburtu genezake, sistema publikoaren antolakuntzan eta gure gizarte hontan eta beste gizarte batzuetan badagoela, ez? Jatorri indoeuropar, pre-indoeuropear edo indoeuropearraren araberako edo, aldaketa bat eta guk heldu diogu, berez ez dagokigun ereduari, eta hori iraultzea litzateke Madrilen edo Parisen proposatu beharreko zerbait, eta bertan entzun nola, Europan egiten den, ez da gondo, ez da. Europaren babesa daukagu, esan nahi dut, ez dezu planteatzen gauza arraro bat, edo gauza, nola esaten dute, milenaristan bat, ez guk nahi dugu Bruselan egiten dan bezala gure funtzionarien hautapen prozesuak antolatu, Eta Madrilek esango luke ez, noski, baina planteatzen den kontraesana eta konfliktoa oso molita da. Batira, azkenean eraman gaitu Juan Ignacio Artxogak deno gutxi gora bera gaiarekin kokatzeko moduko puntu batera, itxasportu batera, eta hementxe itxasontzia lotu eta guk agur esateko ordu ere badugu. Entzuten ari zareten emakume honen ahotsarekin, Donna Summerren ahotsarekin, gaurko egunez hiltzen 2000 eta 12. Urtean, Floridan minbizia jota 63 urterekin, baina horrelako kantutzarak utzi zituen Last Dance, Hot Stuff, Bad Girls, edo entzuten ari garen I Feel Love. Hau, Juan Ignacio Artxoaga, lazer bat eta aste pare bat barru ikusiko dugu Elkar Berriro. Eskarrik, horren arte. Julien Goikotxe Arbegozo, datorren aste arte arte. Hori da ondo izan. Goiuriz Izarandia bihar arte. Bihar arte. Eta zoientzule bihar arratsaldeko lauetan. Hemen izango gara, naiz irratien bigarren kafean plazer baduzue, hobeto, eta bestela ere, hemen izango gara, ez pentsa. Aio, aio!
Keep calm and bigarren kafea.